Zukin jozu hau, ez da, zuzenak. Bai? Orduan esan doztazu. Hau, gorria juntatzen da honekin? Bai. Nun? Hemen. Vale. Eta hau berdea juntatzen da gorri honekin? Ez. Ez. Eta hau berdea juntatzen da gorri honekin? Bai, hemen. Hortxe. Vale. Eta nik esan dutzut, ia hau berdea juntatzen da gorria honekin, ez? Bai. Vale. Eutzi hau apurtxo bat. Ez. Hau tablerua, ez mobitzeko. Nik hau estiratzen bot, eutzi fuerte, Nik hau estiratzen bot olan. Bai? Juntauko da gorriarekin nun baiten? Ez. Ez da juntatzen. Bale. Bale, ingo dugu beste gauzatxo bat. Kenduko dugu oin hau? Harin. Eta ingo duguz zelan da? Bi lerro ingo ditugu. Bai? Badakizu zer dan lerroa? Aztenga, hemendik, adibidez? Eta maitzen dugu hemen. Juntau hau honekin. Bale, juntatzen ditugu bi puntos, ta? Horri deitzen jako lerroa. Bai? Bale. Oin nik ingotzut bat. Beste bat, bale? Holan. Bai? Ingo dugu beste bat. Holan, adibidez. Bai? Bai? Honetan adia lerroak, ezta? Gorria, kolore gorria, urdina eta horia. Bale. Urdina eta horia juntatzen dira? Ez. Ez dia juntetan. Ez dia pasatzen bata bestian ondotik, ez ezebe gainetik. Bai? Pasatzen dira gainetik edo ez? Bai. Bai, nun pasatzen dira gainetik. Hemen. Hemen justo. Hori berde, hori urdina, zein pasatzen da goitik eta zein betik? Beti pasatzen da urdin eta goiti pasatzen da horia. Bale. Orduan hemen elkartu itzen dira, ezta? Bai? Bale. A ber, mobidu ingo dut hau, Txain, piniko dut hemen. Bale. Urdina eta gorria elkartzen dira nun baiten? Ez. Ez. Bale. Eta beitu, piniko toin hemen. Berriro. Mobidu ingo dugu lekuz. Piniko onarte. Vale. Takitor oso ondo dauen. Nau pentsetan, igual piniko dugula hemen. Moiz, eman mobidu duten. Vale. Gorria eta urdina elkartzen dira nun baiten? Ez. Eta gorria eta horia elkartzen dira nun baiten? Ez. Eta nek egiten modot hau? Elkartzen dira? Bai. Bai, nun elkartzen dira? Hemen. Eta zein doia goitxik eta zein doia betik? Goitze da horia eta betik doa gorria. Bale. Badakizu zelan deitzen zaien hauei elkartzen direnei? Ez. Badeitzen zaie ebakitzaileak, ebaki egiten direlako. Beraien artean, bat goitxik eta betia beti juten dalako. Bai? Eta orduan urdina eta horia bebai dira ebakitzaileak, ze junta egiten dira. Bai? Eta horrela, nik ipintzen badot gorria horiarekin ebakitzailea da, junta egiten dira? Bai. Bai, baina nun juntatzen dira. Juntatzeko zerrin biozu hemen. Ez dira Bale, ez tirau, a ber. Bale, fenomeno. Eta ez tirau estiratzen baldin baditzugu urdina eta gorria juntatzen dira nun baiten? Probauko dugu aber juntatzen dian estiratzen baldin baditzugu? Bai. Venga, probau. Aber aldozun, nik eutzi ingo dut hau. Ai, baina ez tozuz estirau... A ber? Ja, badakiz esaten doztasun. Hemen egon biko litzake beste bat olan, ezta? Hau estiratzeko olan izango zan, ezta? Vale. Eta atzeruntza? Urdina eta gorrixa atzeruntza estiratzen bozu? Onuzko? Estirau aldugu? Hau, ekarri aldot... A ber, hautzi.
Ui, onarte, holan, izan like, eta hau, nor arte, karriko dut onaino. Ui, tamendi pasoko da, ezta? Igual. Eta junta bengo diez honek? Bitxu. Hortxe, ezta? Juntatzen dira? Bale, oiningo dugu gauza bat. Pinikotzut beste bi. Eta esan bihoztazu, ia juntatzen dian edo ez, bale? Piniko dugu horrela. Eta horrela. Junta huitzen dira horrek? Ez. Ez. Inoiz? Ez tiratzen badugu ez die juntauko? Ingo dugu prueba berrez tiratzen baditzugu juntatzen dian edo ez? Bai. Venga, hain prueba. Baina bide berdina jarraitzuta, Ez dau balio okertzea goruzko eta beruzko. Juntatzen dira? Ez. Ez. Bale, hone dia, mota honetako ariketakin aldoguz, baina beti lehengo esplikau bilakena da zuzenaren kontzeptua zein dan. Ze hori estiratzearen hori ez dabe ulertzen oso ondo. Eta horretarako hobeto da lehengo patiora jun eta patioaren gainean zuzen bat eta aldan handixena eta aldan handixena eta baita be horri baten. Bai? Ontxe ingo dugu regliakin eta horri baten pixkat zuzenaren kontzeptua ulertzeko.